Donostiako alkate dago gurekin, Goia jauna, egunon. Egunon, bai. Eta, bereziki hiriburuetara begira gaude, jende gehienan pilatzen delako, haizea sortzen arien buruko minak tarteko, Mikel Aramendik esaten zegoen Donostian gehiegi ez omentzen antzematen, zakiteko era nola daukazuen oraintxe? Bueno, ni handik irten naizenean oraindik etzan haize bolada hundigirik, hemen askoz handiagoak ziran, baina normalean gauza txarrak hemendik ara joaten diranez, segura eski ordu bete barru, han ere izango dugu, ez? Eta hor, ohikoak diren neurriak hartzen ditugu, batez ere parkeak itxi, arriskuak ekidin aldera, eta, gomendioak luzatu hiritarrei, balkoietan dituzten eta deioetan dituzten elementuak ziurtatzeko. Adi gabe baita ere, alkate jauna, Donostiako aldirietako tren geltokian orantxe bertan, kaos argazkia dagoela informatzen ari zegulako Oiana Sarasola lakidea segituan gainera bat egingo dugu berarekin. Arrazoiei buruz, batez ere, zego izan informazio, señalizazio aparatu negondako akatzen bati buruz hitz egin digute, baina ez omen da izan bakarra. Egia esan ez dakit, hori bera Renfek kudeatzen duen azpiegitura bat da, gainera azken urte hauetan egiten ari diren lanak direla eta berez eskaintzen duen zerbitzua asko okertu da eta askotan sortu dituzte halako arazoak eta seguru eski horrekin ere loturaren bat izango ote du gaurkoak. Pendiente, ia datu berririk ere emateko modu amaganen eta lotura egitearen baita ere. Pentsatzen dut, gainontzeko hiriburuetako alkatek inbiriaz ere begiratuko dituztela Donostiako tren geltoki horretako lanak, gainontzekoekin alderatuta, HTaren erronka hori betetzear gertuen oraintxe bertan mitzat Donostia dagoelako. Bai, une honetan, eskura daukau geltokia. Urte bukaerarako prest egon daitekedakoan gaude, eta orain falta zaiguna da trena iristea, hori da importanteena. Eta beste hiriburuekin alderatuta hor guk badaukagu desberdintasun bat. Guri trenak aileatuko zaizkigudako hegoaldetik, baino baita ere iparraldetik. Hor Mugaren eta Donostiaren artean hirugarren erraia jartzen ari dira, badirudi lan horiek nahiko ondo dijoazte da, eta agian 26ko bukaerarako, 27ko posible izango da Baionan edo Baionaraino iristen den tren bat Donostiaraino ere iristea, eta horrek guri aukera oso handiak irekitzen dizkigu. Bai, Parisera bidean abidera handiko trena Donostiatik abiatzea posible izango dedako, baina baita ere Euskal Kostaldean gertutasun edo aldiriko zerbitzuak ezartzea ere posible izango dedako. Iruñeko lotura Euskadirekin, urrun geratzen zaizun erabaki bat da, zuretzat? Ez, oso gertu gelditzen zait eta oso garbi daukat. Herri ikuspegitik, ez bakarrik Donostiar bezala baita ere, eman beharreko erantzuna ezkiotik da. Hori ez dago, inundik inora ere zalantzan jartzerik. Zailagoa edo errezagoa izango da, baina hemen gauzak lortzen dira borrokatuta. Eta nik uste hori izan behar du da gure borroka. Bai Gipuzkoarena, bai Nafarroarena, eta bai Euskal Herriarena herri ikuspegi bat baldin badaukagu. Nik beti jartzen dut adibide bezala. Inorri ez ditzaioke okurrituko, Leizarango autobia egintzanean eduki genuen eztabaida horretan, esatea Donostiatik Iruñara Gasteiztik pasata joan bergina da. Hau berdina da. Borroka ez dago orduan galduta? Ez, bezpero ez. Kontrakoa badirudi ere, segun eta zeinena hotza entzuten dugun? Hauek epe luzeko borrokak izaten dira. Ez dira egun batetik bestera dortzen diren gauzak. Importantea dena da ikuspegia argi izatea eta herri ikuspegia argi izatea. Baina azken txosten hori, sekula iristen baldin bada behintzat eta publiko egiten denean, kezkarik sortzen dizu lurraldeen arteko ordezkari politikoen artean egon daiteken talkak? Bai, ez ditzateke halakorik gertatu behar, baina gertatzen da, zoritxarrez ez, eta uste dut hor, inoiz baino beharrezkoagoa dela, buru argi bat eukitzea herri ikuspegia lehen esten duena. Hori da importanteena, eta uste dut proiektu honekin hori beharrezkoa dela. Arabako buruzagien artean uste duzu ez dagoela herri ikuspegi hori? Zerbait egoista goxiagoa? Nahiko egoista iruditzen zait. Dela euren jarrera, zeren esango bagendu, beraiek ezkioko soluzioa egin ezkero, asko galtzen irtetzen direla, baina ez da horrela. Ezkioko soluzioak ematen dio askoz ere erantzun hobea Donostiari, Iruñari, baina baita ere Gasteizi. Nik uste hor beste helburu batzuk daude eta helburu horiek herri ikuspegitik desde luego zalantzan jartzeko helburuak. Ramiro González, diputatu nagusiak ere, publikoki esan zuen, bere jarrera ere egoista iruditzen zaizu? Bai.
bai. Edo ikuspegia ez da herri ikuspegia. Donostiari buruz azkenaren egunotan hitz egin dugun gairik izabalen bada, itxasertzeko zuzendaritzak hartutako erabaki hori izan da, batentzat txikikeri izango dena, Donostiarentzat badakiguna ez dena, gaur hain justu zozketa izango da, eta ez dakit zehazki zozketa hori egiteko ze sistema erabiltzen den, baina 150 toldo behintzat gutxiago gongo dira. Erantzun daiteke, elegiterik aurkezteko aukerarik badago, formularik erabaki horien kontra egiteko, edo aurten ez da beste soluzio hori geratzen hori tragatze baino? Aurten ez da besterik geratzen. Kosta eremua beraien eskuduntzakoa da, eta beraiek badaukate erabaki hori hartzeko eskuduntza. Datorren hiletik aurrera eskuduntza hori Eusko Jaurlaritzari pasako zaio eta ikusiko dugu, baldintza berri horietan, beste ze aukera irekitzen dira, baina aurtengoa joan beharko da, beraiek inposatu duten bezala. Haserre, ikusi zintugun, gobernu bilera osteko prentsaurrekoan publikoki gai honetaz galdetuta, eta itxasertzeko zuzendaritzarekin beste komplikazio batzuk ere egon direla. Uste duzuela ere, haserre hori Donostiaren artean ere modu orokorrean badagoela, zegia da, programa desberdinetan gai atalandu dutenean, horren besteko moske hori guitzat ez dugula ikusi. Ez, gertatzen dena da, beraiek, hau da, itxasertzeko zuzendaritza bigarren lerro batean dago da. Eta jendearen haserrea aguantatzen duena Donostiako udadetxea izaten da, horredako egoerak sortzen diranean. Eta toldoena esaten dezun bezala, agian txikikeri bat dirudi. Agian bada. Dirudi kanbotik. Baina hori baino askoz gauza okerragoak sufritu arazten dizkigute. Haizearen horrazia adibidez, birgaitu nahi genduen aurreko urtean, 2024 urtean, Txillidaren 100. urte hurrena ospatzen zedako, etzen posible izan. Eta etzen posible izan, Kostasek 14 hilabete behar izan zituedako hori baimentzeko. Eta horre da, astineneko zubia, orain da urte batzuk, eraikitzea kostatu zitzaigun ikaragarri, baita ere, Kostasek 14 hilabete behar izan zituedako baimenak emateko. Laperdako emakida, teniseko emakida, 2018tik kadukatuta daude, eta ez dituzte berritu nahi. Eta arriskuan daude adibidez, teniseko tenispistak. Eta hori dana, Kostasek eragindako erabakien ondorioz gertatzen da. Eta azkena ere, baita, Doiodako kuartedekin, izan dugun luzapen hau, ez? Agian, hiritarrek ez dute ikusten Kostasek sortzen dituela ondorio horiek. Eta askotan gertatzen zaigun bezala, eta esaten da, udadetxeak gera da, hiritarren gandik gertuen gauden erakundeak, guk sufritzen ditugu hiritarren haserreak beste batzuk hartzen edo hartzen ez dituzten erabakiegatik, eta hori da Kostasen kasua askotan eta askotan. Gogoan daukat, azkeneko aldiz gainera, nola erabat eraunsteko arriskuri ere aipatu genuen, azkeneko elkarrezketan, teniseko azpiegitura aipatu duzu, kontxakoa, hor beste diskotekaren bat ere, bada, hori oraindik airean dagoen zerbait. Airean dago. Botatzeko arriskua badago. Guztia airean dago, eta arriskua badago. Loiolako adibidea aipatu duzu, kasu horretan, sintonia zertxoit hobea izan da batez ere azkenean itxasertzeko zuzendaritzak hartu duen erabakiarekin, proiektua bere horretan mitzat gauzatzeko aukera bidea izango delako, eta martxoan geneukan, markatuta horrengo itzordua, lizitazio prozesu hori sinatzeko edo, ez da nobedaderik hor badagoen? Eskrituren sinadura da horrengo pausua. Hori da. Eta harremanetan gaude, agendak bateratu eta notaritzaren aurrean noiz gelditu gaitezken. Martxoa aurrera dijoa, agian apirila izan beharko da, baina hor gabiltza, data baten bila. Eta etxe bizitza aipatu dugunez, azken txama sartuta ere bai Donostiagune tentsionatu izendatzeko, zenbateraino konpondu edo arindu batez ere dezake arazoa honek? Nik uste oso mugatua izan daiteke da honen eragina. Azkenean, Donostian daukagun etxe bizitza parke osotik, guk kalkulatzen dugu 5.000 baten inguruan, eta 95.000 etxe bizitza dugu Donostian, 5.000 baten inguruan izan dezake da neurri honek eragina. Beraz, duen eragina mugatua da. Daukagun arazoari erreparatzen badiogu, ez? Guk ez dugu hori eztabaidatuko, tramitazio guztia eginda dago, Jaurlaritzaren esku dago, eta beraiei dagokie azken erabaki hartzea gu gaude gurera. Eta udadetxe batek egin dezakeen ekarpena egiten saiatzen, hain zuzen ere daukagun arazo horri erantzuna ematen, ez? Eta udadetxe batek daukan tresnarik eraginkorrena da eskaintza berria sustatzea. Zalantzari gabe, lurrak prestatzea eta horiek aurrera eramatea gainera babestutako proportzio altuekin.
bideragarri izan da, baina proportzioa altuekin. Eta hortan gabiltza, buru beda. Aldatuko da zerbait, justu portzentaje hori, babestutako etxe bizitza derrigorrez eraiki beharreko portzentaje hori murriztuta? Agian kasu batzutan bideragarriak ez diren operazioak bideragarri izango dira. Hau da, paperean jartzea babestutako portzentai 75% izan behar duela, hori politikoki oso egokia izan daiteke, baino gero, lurrera jaisten zeranean, eta garapen bat aurrera eraman behar dezunean, eta horrek karga batzuk dauzka, urbanizazio kargak, eta bar, eta kontuak ateratzen ez direnean, 75% hori ez da egiten. Ez da 25% ere, ez da ezer egiten. Eta zenbait orube gelditzen dira, paralizatuta, teorian oso egokia izan daiteken portzentai bat, gero ekonomikoki ez delako bideragarria, ez? Hora, nik uste, kasu... Estrategiaren zati gainera izan zelako jabetzan baino alokairuan behar dutela egon, horrek errentagarritasunean oraindik gehiago eragiten du, horre ere hartu beharko litzateke beste neurriren bat, horrek egin beharko litzake, berreskuratu berriz ere, babestutako etxe bizitzak erosteko aukera baita ere? Agian hori izan daiteke aukera bat, baina importanteena izango ditzateke kalifikazioa inoiz ez galtzea. Hori horrela da, Euskadiren kasuan, zeren gero ikusi ditugu iraganeko promozio batzuk, jabetzan egin zirenak, merkatu librera atera direla eta saltzen ari direla, eta ize prezioetan da hori eskandalagarria da, guztien arteko esfortzuari esker egindako etxe bizitzak gero, merkatu librean saldetzea hori ez da posible izan behar. Hori bermatuta, hori izan daiteke aukera bat, ez? Zeren, egia da politikoki etxe bizitza alokairuan atera beharko genuke da. Donostiako udalako horrela egiten du 100%, baina gero hori egi bihurtzea ez da inerresa, zergaitik. Egiten duena, etxe bizitzak egiten dituenak zorra hartu behar duelako. Eta aldiz, saltzen badira zorra hartzen duena erosla izaten da, ez? Eta administrazioak muga bat daukagu, sorpetze mailan. Eta gainera, legalki ezarria dagoena, gainditu ezin dezakeguna, eta orduan, horrelako etxe bizitzak sustatzeko guk daukagun gaitasuna ekonomikoki mugatuta dago. Hori da errealitatea. Hori ere, maigaineratu behar da eta ikusi behar da, ez? Zein da biderik onena, daukagun erantzun horri, daukagun arazori erantzun egokiena emateko. Etxe bizitzaren gaiari lotuta badago, aste honetan oharkabean edo behintzat, oi hartzun mediateko handiegirik izan ez duen albistea, EAJak bere garaian diputatuen kongresura eramantzulako okupen lege hori, hasiera batean omnibus dekretuaren barruan kokatu zen, atzera bota zuten da orain, aste honetan bertan argi berdea jaso du, 48 orduko muga horretan gehienez, okupak etxetik botatzea ahalbidetuko duen legea delako. Horrek uste duzu, justifikaziorik gabe, baino herritar askok izan ditzaketen beldur horiei erantzungo diela, eta etxe bizitzak gehiago merkaturatzeko tresna izan daitekela? Neurri batean bai. Hau, eta historikoki beti horrela gertatu da, jabearen eta maizterraren arteko, edo, alokatuta duenaren arteko oreka hausten baldin bada baten alde gehiegi, horren ondoria beti izaten da norbait usatu egiten dela. Hau da, jabeak ikusten badin badu alokairura bere etxe bizitza alokairura atera ezkero zailtasun edo arazo asko izan ditzazke da, hor normalean gertatzen da alokairutik atera egiten duela jabeak etxe hori. Eta askotan salmentara bideratzen du, ez? Eta hor, diru sarrera gehiena daukatenak bakarrik daukate aukera. Orduan, hor kontu zibili behar da. Nik uste dut jabeak ere behar duela, egia da, errentak igotzerakoan mugak ezarri behar direla, ondo da, hitz egin dugu horretaz, zona tensionatuak hori dana ondo dago, baina jabeek ere segurtasun minimo bat izan behar dute, arazorik ez dute da izango, bere etxe bizitza alokairuan jartzen badin badute. Gaina ez dugu ahaztu behar, eta Donostiaren kasuan horrela da, ez gera da hitz egiten ari, kasu gehienetan, enpresa hundietaz, jabe txikietaz hitz egiten ari gera. Donostiako etxe bizitza alokairu merkatua, gehien bat jabe txikiz osatuta dago. Eta horiek ez dauzkate arazoak sortzen diranean, erantzunak emateko hainbeste mekanismo edo hainbeste baliabide, eta hori ere kontutan hartu beharra dago.
Bizi-bizik dagoen lan gatazka bat buruz ere galdetu nahi dizut, suhiltzaileek berriz ere Donostiako suhiltzaileek mobilizazioak berreskuratu dituztelako, euren salaketan, bada esaldi bat behin da berriz irakurri duguna, 275.000 biztanleko 11 suhiltzaile baino ez direla egoten txanda askotan, eta hori gero eta gehiago errepikatzen ari dela. Baliabide humano gehiago eskatzen dituzte, elkarrizketak berrartu dituzue, zein puntutan dago negoziazio maila? Bueno, elkarrizketak beti izaten dira, ez ditugu eteten. Gero egon daitekena da, adostasunetara iristeko errestasun edo zailtasun gehiago edo gutxiago, ez? Baina ez da inbeste denbora, baita ere beste eskaera bati erantzun zitzaio da, batez ere azpiegituren eguneratzeari zegokiona, eta hor iritsi ginen, bere momentuan adostasun batetara, Udadak izugarrizko esfortzu egin du azken 2 urte hauetan inbertsioari dagokionean dauzkaten baliabideak hobetzen. Orain, beste hau planteatzen dute, legezkoa da adako eskariak egitea, aztertuko ditugu, ikusiko ditugu zeintzuk diren aukerak. Negoziazioa, esate dizut, etengabe gertatzen den gauza da. Baina datu horretaz kontziente zara egia da. 11 suhiltzaile ere, izan dut dira, 275.000 biztanleko herri batentzat. Donostiak ez dauzkain beste biztan. Bakizu Donostiako suhiltzaileek herritar talde horri ematen diote. Baina hori konparatzen dute adibidez, eta ni ez naiz horretan aditua, baina konparatzen dute adibidez aldundiak daukan ratioarekin, 14, edo 13. Eta horren esaten dute diferentzia dago da, baina guk badauzkagu beste postu batzuk aldundiak ez dauzkanak. Eta beraz, depende noda kontatzen dezun eta noda begiratzen dezun, hori interpretagarria da. Askotan gertatzen den bezala. Lan eskaintza publikoi dagokionez, Asensio, ingurumen diputatuak eta Gipuzkoako sozialisten buruak hausnarketarako gonbita egiten zigun atzo Euskadi Irratian, bere hitzetan lan eskaintza publikoak egiten direnean euskara eskakizuna murriztu egin behar delako, bere hitzetan maila altuegiak exigitzen direlako, zuzenen herritarrekin ez dauden lanpostuetarako. Planteatu duzu, udalean gehiagizkoak direla eskakizun horiek eta etorkizuneko lanpostuetan murrizteko beharra dagoela. Ez, Donostiako udadean ez dugu adako planteamenturik egin, eta gainera etzait iruditzen egokia danik. Gakoa ez da bakarrik edo kontua ez da bakarrik hiritarrei euskeraz zerbitzua eskainia dizatea, baizik eta udaletxe euskaldun bat izateko aukera izatea. Eta horrek eskatzen du bai kanpora begira eta bai barruko funtzionamentuan euskera presente egotea. Orduan, ni harro nago, egia esan Donostiako udadak daukan mailarekin, azken urte hauetan egindako lanari esker, 180 pikotik gora dagokion profila baieztatua dauka, eta beste 109 bat atarian dago hori baieztatzeko, gerturatzen ari gera 100%, eta horrek, ondorio onak dakarzkio zerbitzu publikoari hiritarrarekiko, baino baita ere udadaren funtzionamentuari dagokionean. Ia aste bete, emisio gutxiko eremua isuna jartzen, ez dakit daturik badokazun, kopura ematzen duten, hasierako adaptazio proba horretan, 7.685 baimendu gabeko sarrera egon zirela, aste bete horretan nola doa mintzat? Neri esan didate, hilabete bat bete arte, ez teguda daturik izango, beraz, itxoin egin beharko dugu. Bire, isunak kalkulatuta, ala errepikatuko balitz behintzat, 1.257.000 euro, isunetan bilduta egongo lirateke. Badakizu ala ere, adaptazio fase horretan baimenik gabe sartzen zirenak, nortzuk ziren, kanpotik etorritakoak ziren, oraindik tramitatu gabeko baimenak ote ziren? Danetarik egon da. Alde batetik, gu kontrolatzen ditugu estatukoak diren matrikulak. Eta ordan badakigu zeintzuk betetzen duten eta zeintzuk ez matrikula irakurrita. Baina adibidez, iparraldetik datozkigunak ez daude gure matrikulen fitxaketegietan eta Donostiara sartzeko eskabidea egin behar dute ze ibilgailu mota daukaten adieraziz. Guk alderantziz berdin egin beharko dugu, baita ere iparraldera joateko. Hau, nahiko niretzako zentzugabea da, Europar Batasunean egonda, hau bateratuta egon beharko ditzateke, baina ez da horrela, zoritxarrez, eta izan ditugunak dira eskabide pila bat iparraldetik, hain zuzen ere eskuratua dizateko sartzeko aukera hori, eta hori denbora honetan eman da. Nik pentsatzen dut, horri esker, 7.000ko kopuru hori, behin isuri basuko eremua martxan jarrita, jetxi egingo dela. Helburua ez dedako isunak jartzea, helburua dedako airearen kalitatea hobetzen duen neurri bat hartzea.
Gizu horrelako zenbakiek, zenbak gustatzen zaizkigun alkate jauna eta horregatik egiten dugu insistentzia. Begira, diru kontuak alboratu gabe eta lehen aipatzen genuen prozesu administratibo eta burokratiko amaigabe horri referentzia eginda. Tasa turistikoa, sekula iritsiko ez den zerbait dela dirudi, egia esan sorpresa hartu genuen udalak berak dagoeneko eginda daukan aurre ikuspen kopuru hori 8 milioi euro terdikoa izango litzakelako jasoko litzatekena. Adostasunik egon izan balitz diru hori nork kudeatu behar duen? Azkarago joango ziren gauzak? Ada dirudi. Nik uste, ez dakit, ez digute esaten, baina badirudi, hor egon daitezke da ikuspegi ezberdinak. Eta nik defendatu dut, eta defendatuko dut tasa deitzen deguna, ez da zuzena tasa deitzea, berez zerga bat izango ditzateke, udaletxeek edo udalerriek jasotzea. Azken finean, turismoak eragiten dituen zenbait ondorio guk jasaten ditugu eta horri erantzuna emateko ondo etorriko ditzaiguke diru sarrera hori eta aldiz beste erakunde batek promozioa egiteko erabili nahi badin badu Donostia adibidez horretaz ez litzateke zuzenean onuraduna izango. Eta bai eragozpenak jasotzen dituen herria, ezta? Nik uste, zalantzari gabe. Orduan ez dakit Donostia bereziki edo udalen presioa den, Jaurlaritzak insistitzen duelako, Donostiak jasotako diru hori, Donostian ez ezik, Gipuzkoako Foru Aldundian Jaurlaritzaren eskuere gelditu beharko lukela? Ez dakit defenditzen dute, baina ni ez nago horrekin erabat ados. Gauza bat esango dizut, gaur egun turismoak sortzen duen diru sarrera nagusiena, bezaren bidez sortzen du. Eta Donostiak baldin badauka 1.500.000 turista urte batean, horiek sortzen duten bezaren rekaudazioa joaten da kutxa komunera. Eta banatzen da koefizienteen arabera. Hau da, gehiena Jaurlaritzari joaten zaio, Aldundiari beste zerbait, eta gero herriei banatzen zaie biztalde kopuruaren arabera, ez dauzkaten turisten arabera. Beraz, diru sarrera handiena, turismoak sortzen duen diru sarrerarik handienaia banatzen da erakundeen artean, eta Donostiak ez du jasotzen ezer berezirik. Beraz, horregaitik esaten dut, kasu honetan, benetan garrantzitsua da adako tasa bat, benetan turismoa dagoen herrian, impactoa izate. Eneko Goiak bere garaian adierazpen egin izan balu, gu prest gaude portzentaje hori Jaurlaritzarekin banatzeko, uste duzu indarrean sartuta dagoeneko gongo litzateke? Ez dut uste. Gertuago sartzetik? Ez dut uste. Amaitu horretik, Donostian izandako gertaera bati buruz ere galdetu nahi dizut. Sexu abusuengatik bi irakaslea atxilotuta egon zirelako, zakit ikerketari buruzko datu gehiago emateko moduan bazaren alkate jauna? Ez, nik horrelako ikerketen aurrean gainera ez daukat daturik eta ez dut izan behar daturik. Azken finean hori epaitegietan gauzatzen den asunto izaten da, eta gainera adin txikikoak tartean ibilita, badakit adako sumarioak erabat sekretuak izaten direla. Gobernu bilera hartako prentsaurrean norabide beretsuan joan ziren galdera guztiak bertan argitu zenuen Catalina Erauso kultura elkartearen esku dagoen eraikin publikoa dela. Udaletxea bera jakituntzen zertarako erabiltzen den... Udaletxeak akordio bat zeukan, Catalina Erauso arte klub horrekin, eta arte klub horrek eskaintzen zuen aktibidadetateko bat hau zen. Bere dagapen horren barruan. Jarduera hori buruz bintzat, irregulartasunik edo ez da atzeman. Udala jakituntzen, zemotetako hezkuntza alternatibo eta eskaintzen. Guk dauzkagu 200, gutxi gora bera hirian zehar, 200 lokal dagata, hiriko elkartei dagata, elkarte ezberdinak, batzuk gizartekintza ardoan jarduten direnak, beste batzuk kirola ardoan, beste batzuk kultura ardoan, eta, guk ez dugu egiten jarraipen bat, horiek lokal horietan egiten duten aktibidade zehatzena, lagapen akordioak daude guztiekin, hiriko elkarteak dira, eta, egiten dute beraien jarduera normala. Eta sorpresarik hartu duzu? Pixka bat, bai. Horretarako erabiltzen zela? Bai, pixka bat, bai. Baina ez da ere, gaina komunikabideetan aurrezko da bat zela esan zen, ez da dakorik. Gero aztertu dugu, ikusi dugu, eta ez da aurrezko da bat. Eskaintzen ziren jarduerak dira, ez da aurrezko da formal bat. Bortxe, ikerketari buruzko datuak ere joango garelako, denborak aurrera ginela ezagutzen. Eneko Goia, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta konturatzerako elkarrezketan, eta honek ilusiore egiten dugu, Udaberrian sartu gara. Zehazki, goizeko 10 eta 2 minutuan, hasi dugu ofizialki Udaberri, ez da irati?